hitz egiten du emakumeek zuen artean duzuen konplizitateari buruz, ez? Emakumeek duten konplizitate berezi horri buruz, baina gu gizonak sartzen garenean tartean guk ere badugu konplizitatea emakumeekin, ez da? Konplize ditut eta. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxoak eta zerra maiertenak. Itxusiak politak, atletak errenak, Konplize ditut eta maite ditut denak. konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak, Tuntunak, mediokreak, klaseko lehenak, alde desegokiak, anretxit gorenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak ta txarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte mozkortzen onenak, ta umeen merienda usaina dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Lotxatiak ausartak argalak izenak, iletsuak soil-soilak marimutilenak, katemeak gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Maite munduko emeak kapitalistenak, lurru saia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Markesaren alabak neskame gizenak, printzesa eta sorginak, kogroak sirenak, maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak, maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Kantari mendia, ibili naiz mendiz mendi, zoratu askatasunez, bete ditut beharriak, goietako irrintzinez, bete ditut bibegiak, urrutik zabal urdinez, urrutik zabal urdinez. Zenbat auzokide, herritar, ezagun, gogaide zein etxaikutun. Zenbat lagun kendu dizkidaten biztatik, kontuak egiten ditut. Jabetzen naiz, urriko horbela bezala, arratsaldeko umesan eta kalean nola, paisajearen bazterreko osagai naizela ni ere. Soslaia urruneko argazki batean, etorkizun zabal eta helgaitzari ertz lausotu batetik.
kirika. Arnasa hartu 3 aldiz. Eta letrak lerro-lerro paratzen jarraitu dut. Oraindik hemen nagoela, esaten zidaten nire atzentakatekoek. Gela datorkit begien parera. Atea gero eta paperna hasiak non nahi. Aurpegiak, keinuak, ahotsak, eta izendegi amaiezina ondoren. Nire baitaren desabitatzea antolatua salatu nahi dut, baina ez dakit zein bulegotara jo, nondik ekin, nola galarazi, jario, gera ezin hori. Jendea indarrean daramate. Era txarrean ari zaizkit ateratzen, kirioetatik, barrenetik, neure azaleko usainetik libratzen, ezurretatik, itzal arrastoak xagutzen, irribarren orbanak, fereka utxien koskak. Dentistaren doitasunez ari zaizkit, ondea makinak barrunbeetan ken eta ken, neu naizen biltzar mordo mailatu honetatik ken eta ken, ken eta ken, eta lotzatu egiten naiz. Jendeak igarri egingo baitit, barren guztu hori, begietako putzuan igeri. Nire baitaren desabitatze sistematikoa salatzen dut. Ezin dut onartu erauntzien mende bizitzea, ekaitz handi bakoitzak zer ostuko, eta gero hondakinen artean erreskatatuko dugunaren itxaropenez, ibili beharra beti. Ez dut naizena baino gizaki desabitatu gakoa izan nahi. Lotxa ematen dit, jendeak eguna, joan eguna etorri batera eta bestera barrena utxik nabilela, begietan, antzemateak, edo ibileran, edo hitz egiteko moduan, auskalo, lotxa ematen dit. Jendea ateratzen ari zaizkit barrutik zu hartutako hotela banitz bezala. Ateak ostiko kale hartu eta aurrak izutzen dituzte. Enaiz eskailera utxia, enaiz mehatzea abandonatu bat. Neure urratu eta joskura traketxekin nahi ditut neure egunak bizi. Eta inor nire barrutik erausteko kontuak egin, banan, alerik ere oharkabean joan ez dakidan, ale bakar bat ere oharkabean joan ez dakidan, hemendik aitzina. Nire barrua usteko nazioarteko konplota salatzeko etorri naiz, eta badakit, egin beharreko kalterik handiena, egina dagoela. Berandu izan litekela. Desegindako harimak onera ekartzeko, berandu izan litekela. Galdutako asko, ez direla sekula entzuliko. Naiz eta halako batean, akaso, batek daki. Gu, edo beste batzuk, zoriontzu izan. Baina kontatzen hasten bazait, galdua naiz. Kontatzen hasten bazait galdua naiz, hor dago nire indarra, horretan da nire izatea bera. Esan dezadan. Aritmetika humano bat galdatzen dut. Nor dago bere zazmian eroso. Kontatzen hasten bazait, nireak egin du. Se fini. Akabo. Kontatzen hasten bazait, bat, bi, hiru. Kantatzen hasten bazait, ni ere, enago. Zer dio, Xebe? Gabon? Ondo ez da? Baduzu itxaropena, laster bukatuko eta. Mikelek esan zidan, urrengo diskoan ire bertso batzuk nahi ditikek.
ire nahia baduk, ire egina izango dut. Zer babertzu nahi ditu? Lau. Zen neurritan edo, hamarrako txikiak. Eta sorta horretan zer mesku edo zer nahi dupa adirazi. Baina, zerbait nahi nigeke baikorra, indarra eta itxaropena emateko baikorra, beti gauza ilumetan ibile gara, zerbait baikorra. Eta bentsatu nuen, zergatik genaiz gai izango baikortasuna adirazteko, maite kantari gomena egin badaiteke maitasun zipitzik sentitu gabe. Eta alaxe hasi nintzen, egin dion lau bertsuak, bidali dizkion eta jarri dion bertsu batean, ez dakit bertsu sortari zer izen jarri, batzutan bertsu baten hasi, izaten da, ez dakit, pentsatuko diago, baina hori ditzaita gogoratzen, ze izen jarri bertsu sortari. Denbora batera, badiskuari izen hori jartzea pentsatu diago, zein, lehenengo bertsuaren amaiera. Indarra da gino. Ara, absolutzi notri diago, orduan, bertso sortaren izen dugu egin zuten diskoa eta aurkezpen egunean etorri beharko du, pentsatuz, zuek bezala lasai itxe eta gontza. Ez, ni, komplikazio hori eta kantatu behar dut, derriko kantatu behar dut. Egira, kantatu behar dut? Kantatuko dira, akapela. Eta bat nik inseguetan da olako nazteetan eta komplikazioetan sartzeko hori. Onartu zuten, behar izan zuten. Eta hemen edo, agindua izan banitz bezala. Indar bada